2012 urteko uztailean atxilotxar zegoen Bilboko gazte bat, eta orduan bilbotarro bildu batu ginen eta hasi ginen herri harresiari forma ematen, eta egin ziren hainbat ekimen Bilbon, desobedientzia zibila pizkat oinarri, eta bueno, horrez geroztik ertzaintzak egindako protestaldian kargatu zuen, istiluak sortarazi zituen, violentzia handiz, sei atxilotu egon ziren, eta atxilotu hoien aurkako epaiketa da gaur hemen duguna. Batetik, babesa aurkezten atxilotua izango zen gazteari hainbat eta hainbat herritar bildu ziren, eta beste hainbat denetariko ekimenak burutu zituzten Bilbo inguruan, eta zenbait herrikidek kartzelarako bidea moztu zuten aldarrikatzen Euskal Herritarrak eraman ez itzatela, ez? Eta pizkat ekimen horretan atxikitu zituzten gazteak, eta horien aurkako epaiketa da bai. Etorri gara alde batetik auziperatuei babesa aurkeztera, eta bestetik aldarrikatzera ere eskubide zibil eta politikoak defendatzeko autua egin dugula, prest gaudela, eta horretara etorri gara ere, ez? Aldarrikatzera protestarako eskubidea ere badugula, baditugula gure eskubideak, eta lako epaiketekin urratuak ikusten direla eskubide horiek, ez? Eskate, atxoko gunean ikusi genuen hor Ondarrun herri harresia nola ari den forma hartzen, hor egon zan herri guztia Euskal Herritarron eskubide zibil eta politikoa defendatzen, eta gaur ere hemen berriro ere bildu gara eskubide zibil eta politiko horiek defendatzeko asmoarekin, eta bizkat gure galdera da ia eskubide zibil eta politikoak aldarrikatu behar badira da ez direlako errespetatuak izaten, eta orduan ez dugu ulertzen oso ondo epailen papera, zertara datozen alako epaiketak. Euskal Herritarrak haien eskubide zibil eta politikoak aldarrikatu eta aldarrikatu behar dituzte epaileek, edo justiziarik ez dagoelako hemen, epaileek gain lan egiten ez dutelako, eta horrega esegatik diogu pizkat kontu hauek, epaiketa hauek pizkat lekuz kanpo gelditzen direla gaur egungo testu inguruan. Uste dugu eskubide osoarekin aldarrikatu daitekela eta protesta egin daitekela, gure eskubide osoa dugu horretarako.